Osaba izan da, gaztia. Bai, nire osaba gaztela. Dena funtzia zatik, gana esatzen zuen, gizon asko harrapatzen zuena, eman ite zituela. Ba, eta jende asko aldin zuen. Mentia horre, mentia. Nire, urrutik apuntezia, noi Bilbo apuntzia. Eta beste... Frantzia batzu, frantzia pasazien. Eta beste batzu Bilbo apasazien. Eta gure esatzen zuen, gerra hortiz etorrela, zatik, Pamplonatik. Eta etxetako lehiok eta denak koltsoiak ingartzeko. Karo, gure etxia zuen erdi erdin. Eta harrapatzen zuen, bueno. Osea, kanpo fugura zion. Eta antxe zion etxe bat. Eta zan... Agirrenea. Agirre, oza, telerikon da etxia zan. Eta... Naparrak etorri zean, eh? Ze uletxe berria, jute zen, han intzituen zehoik. Trintxera zehoik. Trintxera hoik. Eta han zehon, papelera espainola. Handi bat. Eta handik alkaino jakin, botatzen zuen, zea, area. Eta gure etxia zehon erdi erdin. Eta osaba batek intziun, zea, kamiona blindatu ba hartu, eta Tolosa eman intziuen gui. Hamili guzita, Tolosa. Raketeko, eta gizetaz dut zehantzua. Entzun mazendun ez da, hemen hau mazan morri. Txiki ginen, baina, bai. Kaskarra ginen, baina, txatite ginen guturra. Hombre. Kamion, ez kamiona, normala. Ala txapaki nola forrauta eta. Bai, blindau esaten ziren. Eta arekin, ba, Tolosa eman ziguen etxe batea. Eta nahon ginen, haik eta, zeak, erreketak eta sartu zaren arte, Tolosan. Tolosan sartu zianen, orduan gu, ba, gure etxeak torri ginen. Azte bete, zeitun, be, bon, be, kaino jagin, be, zagin. Ta, Tolosan, be, ma, zeuden emakume batzuk eta zer batzuk, karlista zianak, margaritas eta zer ditu. Da, eta gero ematen zituen kamionen, gizonezko, ba, kanpo santun. Kampo santua. Bai. Zeran, han pareta bat zeon, eta han jarri eta pam, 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 pam. Bai. Ez zer ringadeko. Eta ez basean, itzen, ba, beste bat. Kampo santuko, zeak, ba, onda, deak tiroak ini itezitzen. Hori... Eta paisa de jute zara, eh? Han nik gaitu bete, nik ez ikusi baina. Horreketan sartu zian, eh? Sartu despues, bai, jo. Horreketan sartu zian, eh? Ba. Gu eskola gurean zan, eta han karretera zea, guardezi bella daude, eta guardezi bella etorrezkio intzuen obra, karretera moztu intzuen. Zatik, leheno, enbetik azita gora nio, segidan zan biria, kanpo santuko. Eta gu hor beran eskolan, eta ikuste genuen kamionen nola gizonezko. Emate zituen, kanpo santu. Eta zakartok izate ginen. Zakartok izate. Papera, este, pareta bat, eta han jarri, eta tiro gaitze den duen berak, behar betik. Betik, eh? Bai. Eta, oza, abionak bai, eta bomba botatzen dugu behi da, potia bezala goitira, nola etortzen zen. Noa eroiko ziren, noa eta fabrika zeuskan hor batza batzuk langileen entako. Eta bat zaita eruditzen ziren. Eta baratz hartan gainaz, gure amonan, baratza zen. Bai. Tokatzen zizegiru puzka. Eta han haitu zen lanen, etxea aiatu orduko, antxe beha lanen haitu zen tokin. Zurua. Botan entzituen bomboak. Egazkinak. Egazkinak, egazkinak. Pinuria gute ginen gu, labaderon jola zen. Eta ikuste gendunen ariona, eta hola bera gara eta potea bat bezala bat. Ha, korrika pinuria, pinuri sartze ginen. Bai, ostia, ez ni guan gelitu ginen, etxe bat zaintzen. Zaintzen, zaintzen. Hola da, medikua da. Eta behan etxea zaintzeko gelitu ginen guan. Eta justu gendun, zugondia, eta zea bat, entrada bat,
Bio, beste pisotan, beste gelatan ez ginen sartzen, baina dugu han. Gure atxasan txoferra eloso egina. Olarra gago horre, botika zeukan, etxe hartak gominan du. Zer gutezan akusilatzen? Gugu, esatu ze. Ez, gazte genian, ni zazpe urte nitun. Eta, bera, bera. Gugu joazen. Ez, bindurik. Egaz gina pasatzen ziren, esatzen ziren, sartzeko zean jolazen ibiltze ginen entradan, han dena harri jaztan da, han ez zehola bai. Libroi. Zaten gen, ordu ikuste zanen, ba, indarra gutxi zeukan, zean, bombako botatzen zituenak. Bai. Eta ez zehela pasatzen beraino. Regete, hemen regete pasatzen. Regete, esatzen zuen, bai. Regete. Balanjeki azaldu zian, ez... Hoi garrapatu zituen nire denak zean, zola euskal. Oso gazteak, eh? Gazte zien da. Zabat urtek egin zian. Gaztena hil zuena, hemen sortze urtze zituen. Kuriosa da? Gira, ez zian gorra nire. Ez zian gorra nire. Gira, hoi zola euskal harrapatu zituen. Gira harrapatu zituen da. Bitxorro, hoi be launakin ba gizu. Gaztek eta txoro. Gehio de bazian, hemen dike, eh? Bai. Osko. Aia, guntzianak, hor guntzian. Zera, Vitorin kartzelan. Bai. Eta jute zian bisitatzea. Bai, bai. Eta hemen beste bat bazan, Mateo, arreba edo jute zan da. Ura, donde están los gudaris? Zaten metzu. Eta gura atxak. Etxekoak, etxeko. Guretiak ematez ditu nolta guztien, bizitatzen, behar, trantzatzen. Martxain zuen, bai. Gure, zera, bitor juntzen, zera, Bilboa, baina osabar zean soldau. Eta bestek lehuzu dute pasien soldau. Bai. Eta familik juntzien, eh? Ez pentsap. Osea, gizena magarri familie. Eta kampoa funtzionan. Eta han, Gernikan, hiltzan, osea, gizon bat, hemen bizizana, eta zan, oso jakintu ba, zoietako esan. Jose Luis, eraso. Oain dikaren, oain, zemi hiltza jo. Eta Gernikan hiltzan, bombak hiltzan. Hai politika? Eskola gazkan biltzen ziren. Ba, eskola gazkan, baina du txikina ginen, txikikiak. Ez ziren usten, euskeraz eskola ikasten. Erderaz, imar genuen dena. Ba, Tolosan zeuden etxe baten, ozera, euskeraz eskola maten zuena. Ba, gerra horretik, ozera, eskola gazkazan. Guri erderaz ez ziren usten. Zera, izketa. Bai, eskola bazkan, ikastez eskola. Bai. Zan, eskola bazkan. Nien da izan hor, eskola bazkan. Gero etxen euskara zite genuen da, olai, segitu genuen euskara genuen. Eskola nikazti genuen lako ez. Bukara alzole, bai, gio kantatzen. Bandera artez, izi. Bandera artez, eskola nahi. Baina gero, garran ibili izan eta bueltau izan etxera? Bai, eskondin zan gero. Eta kartzela hon zan? Ez. Leno, ne atorri baino leno kartzela neon zan. Kartzela hon zan benantzio. Kartzela neon dienak, dien... Asintxos eta... Asintxos eso saltzan. Gero trenbian, zera, lan intzuk. Hor, trabajadores eta neon zan? Bai. Ez asko estian neon. Hemen kartzelan denba gutxi nintzen, gehien nintzen, gerra pasata dio, zera, hor egoena gatarrak. Bizon gertmutza... Gaztea, antera gaina basun, San Blasko da. Ba, San Blasko neskakin da hitz ezan, San Blasko. Gero utzi zuen da. San Blas nun da? Ba, ermita. Ermita, hor gona. San Blas, ta. Hapo santuko biren. Horko neska gazte guzti behan atzatizatian, zan txistosua eta zan oso atzenean. Beha. Hemen, etxe zaru? Amor, amantzen? Tolosan. Ba, Tolosan, amantzen. Ni goatzen naiz.
Zatzkan, guetxe atortzen zen, da karbonera gainen eseri eta jote zen. Gero gero hasi zen, juri intzien dena. Dena juntzien, eh? Gizu guzti garro bat zezitu nake, hartu ite zitu lata, lan ite zitu lata. Eta kuba jarri gert. Alde hil. Ez errez, zatikan osabak enterratu zon, eta jute zen noizik eta behin, ustea. Baina izeba jute zian de bai, eh? Bai, baina beho bitxorri, osabak hasi miro hiltzen, eh? Ba, dena, ze termino, bukatu intzen dena. Inorretzen jute. Ez, enterratzea jun nintzen, baina gero handik, zera batuta, ba, igual, urtzer di bat, o, nuzik eta ben jun itezan, ikustea. Bizitan? Bizitaitea, kapo santu da. Bai, bai. Itorri hiltzen, hori. Beste iketzen, denak ezautzen zen da. Karnabaletan da, nola teatzen zen da. Besti txorak eriketen. Kotxe baten zartuta, ume txikila baliz betzela. Eta gio kamionan gainean. San... Ba, ala ja. Denak inundo, ala ja, san. Eta hori, launon kaundina, zu noi, Eugenio eta irre. Txaramakua. Bai, bai. Bitek hitzien, nan. Ba, osaba. Osa, Kasimiros. Ibitze zen... Debe... Etxe batea junda, bestea junda, arropa garbitza, perztak izaitia, eta han... Baina, zer itxun enbienteatu zen, eh? Zitzorri zen. Ez, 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 geho... Izebak libre bat, izebak libre? Bai, libre. Hasi ziren horrena, bate, hile moztu hartziela eta hartziela eta basila, baina... Bai, bada, jendea, hemen hile moztu ziren. Bai, baina etxin moztu nik ez. Pues ben antxio, eta modesta. Ama, atxa amalozkoa eta ama... Atxa amalozkoa. Ama berrobekoa. Berrobekoa. Sortzi, uste? Gure atxeta? Sortzi, launez katalau gutik, ez? Asintxio, atxa, Bitor, da Kasimiro. Josepa, Kontxi, Inaxi eta Maria, sortzi. Sortzi. Gure aitak etzun ez zer kontatzen. Gure aitak etzun ez zer kontatzen. Argazkin bat, baza, soldago, zera, kamion, eta gitzela, txoperi bitzote zan, hola gozo zer, baina bainatzen. Handik eta eskondu, aurreko da, ni eskondu nintzen nahi, zu baino leno, nire bete leno. Handik eta eskondu eta hasi ginen aurduan da aurduan, aurduan hasi zan pixkat askatzen. Da aurduan eskatu zigun, mutila balima zan, Bitor jartzeko. Eta orduan etorri zen Idoia. Eta, karo, orduan etzion itxek. Eta gero beharren aldiz gelditu nizan, da orduan jaiotzen mutila. Eta orduan jarri ginen Bitor. Haren izeren atxak oina izulako. Gehonek egizan zuen horreko mutila, baina horreneko aguria neri arola zen, orduan jarri ginen Bitor. Haren izenen. Eta orduan amonai izan zion, amonan nuzai, izan zion, nola mertxek, jartzen izan zuen mutila eta jarri behar txola Bitor behan omenez. Eta hor du namona zaukan kutsa bat eskuz taliatuta Bitor honek taliatu itxezulako zenbait. Eta zaukan kutsa bat eta txistu bat, zaten gustatzen zeion txistu bat jotzea. Eta hor du kutsa hua eta txistu goa Amona Luisak eman zuten nahi Bitor entzako. Eta gero Bitor neska batekin jarri zen eskonduta beste, bereskondutzean, jarri zian etxe baten, eta hor du, kutsaua eta zehaua nik eman izkion semiai, bere izenen, eman entzitun, eh? Ahi gustatu zitzaizkion, da eman zizkion. Hoxe, da ni bai dakit, nahi gustatzen zitzaiten txistu bat jotzean, ikera gari. Da nire atxak ez ziten utzi ikasten. Da nik esaten, baina nahi zeatik ez zituzten gizon honek jakuz. Da ni txistu bat da, baina zeatik ez diazu zen da, emakumek ez du txistu jotzen. Gero jakin nun, anaia hau, bezpean hitzen intzula Bitorrekin, da esan zela Bitor etxeak jun beharkoek. Egen lau zenide batzo, eta ama bakarrikan, da esan zela, nien itxeak etxeak. Eta urrungo honen, lainu ba, eta mendik tontxorre batea jozala, eta txistu bat jotzen aizala. Gero lainu bat, bestaldea eman, eta punda hiltzuela, mendik tontxor batean. Hoi jakin deu, nik da hor duen zalet, nahi horrengatik txistu ikasten ez zuten utzi nire atxak.
pentsatzen duain, baina orduak utzi nuen zer esan, honen gero jakin gobe. Ni nire historia hori da. Hemezortzi urtekin intzuelako gerran. Hau, babitor hau intzuen gerran tiro batekin, da ordu maizun, bere omenez, bere izena jartzea aurreneko bere bilo bai. Eta ordu nintzen, zan, nerea bilo bat, eta ordu jarri ginen, hanen honez, bilo. Bezpean hori txinen entzun, eta gio esaltzun esan egun baten etorri ziela bila eta itxunen zerrik edo. Zio zerren harremen naiz. Zerrega hori. Baina txontxor baten eta nola intzuen, bestik nire zertziatu, hori dut gio. Eta hemen sortzi urtekin intzuela, hori izan zigun guri. Gernikako zean antzeo, Gernikako zean, kotxekin izatezu, kotxe nolako dolpile. Oitenak agarrapatu zikian gerrako. Oitenak agarrapatu zikian. Eta Gernikako nantzeo. Oizatezu nintzen behar, kotxekin nola bilizan, eta kotxe barren nolako odola pila. Oizatezu, erituk eta azaltzen. Eta kamilan eta txopari bitzela bai, arrazki ere bai eta nola. Bai, bai txopari bitzela bai, oi bai behar kontatu zegoen, oi guatzen lehenik. Eta Gernikan antzala, kando lorestu, antzala. El batallon, no se, kezatezu, baina, nahiz guatzen. Batallon, no se, kontu zatezu baina. Eta gero, Gernikako bombardeo lantzala ere bai. Eta gaina esatuzun, ke valientes. Zea, zulo bat ikusi eta buru bat sartu, libratze zalako eta ipurdila kanpon. Ni hoi beti guatzen nahi. Homo labestu, txartza gendun buru bat eta ipurdila kanpon. Hoi guatzen nahi esan zula. Baina hoi ja esan zigu, bando oso ondik ginen, eh? Aurrena ez, ez errez. Baina egon zan, kartzelan egon zian. Eta kalba etorri zian egio, libratu zinen lanika bere bai. Etxe hori nio kartzen. Baina ez da izan, zinak ez zuen. Txofer, bai hor duen ez ezen nun batean. Paprela bat ematek hartu zuen. Amona, bizi guzina honen ondata, paprela guetxe hartan.